Beno, niri azilen, hasieran, kontzeptu bezala, ez nekien sobera ongi zertzen. Baina behin hasite, eta behin ikusite ze ariketak egiten ziren, nik uste dut oso lagungarria delako gauza ezberdinetako. Lehenik laguntzen dizu zuri motivazioa ematen, zure burua ezagutzen. Hori oso gauza garrantzitsua da, enpresa bateran zoazelarik entrevista egitera. Gero, batzutan ere, zu kurrikuluna saiatzen zara alduzun hoberena egiten, baina beti ere ez daukazu erramientak edo ez duzu laguntzarik, hori nolabait behar den bezala egiteko. Guk uste dugu baietz, baina hemen ikusi dugu baila mota asko, espezifiketzen altzinela, gauzak modu ezberdina egiten ahal direla. Eta niri lagundu dit ere, ezagutzen gazte asko nire egoera igualtxoan zeudela. Eta horrek erakusten dizu, bidean zaudela, baina, nolabait ere, ez da egin nola esplikatu. Ez zaila zu bakarra horrela zaudena, ez? Eta horrek ere, motibatu egiten dizu aurrera segitzea. Eta ja, bukatzeko, ikusten dut ze profesional mota badiren azilan eramaten dutena, eta, kriston jende ona da, hemen bertan lan egiten duena.